Mikroa kalera atera dituzu edo kalera ez, baizik eta Gaiarre antzokira Juan Cruz gaur mikrorik gabe, baina saltzaile lanetan. Saltzaile lanetan, bai, eskuetatik dakentzkigute eta horrelakoak esaten. Oie, ez da, hemen dazko gauza pila bat, bai. Enekaken kantak egin bai, egindako... Bai, batez ere, gure DVD-a, orain, enekantakeko lagunekin egindakoa. Euskal Herria irratia, izan zaitezen librea, bultzala bat da enekantak. Gaur... Honen aurkezpen publikoa edo dela esan dezakegu, ezta? Zenbat jende hemen Gaiarren txokien? Bueno, WhatsAppa zabaldu genuen eta lau egunean 800 sarrerak agortu ziren. Beraz, planteatu genuen aurkezpen publikoa eta festa, eta argi dago festa izanen dela, ba, Euskal Herria Irratiaren komunitatea edo osatzen duen jendearen festa zoragarria. Zergatik animatu zarete gaur Gaiarren txokira etortzea? Ba, gustoko dugulako enekantak. Bira, berarentzako oso ikuskizun polita delako eta Euskal Herria Irratiari ba, pixka bat, bultzada bat emateko. Dirua pixka bat ateatzeko eta, pues, bueno, pues gauza hauek aurrera eramateko eta pues gauza gehiago, ez? Gero eta gehiago egiteko. Orain ezin zer gertatzen ote da hemen. Nolako DVD-a dela? Jende ospetsu gari eta nolakoa, emaitza nolakoa zuen arabe? O gure arabera zesan behar dunik, ez baino, ez, nik uste nahiko profesional atera dela, o parte hartzaileen aldetik, ba hori, Enrique Villarreal Drogas, Fermin Muguruza, Ruper Ordorika, Manolo García, bera-berako jokalariak, bai, futbolari ospetsuak. Oie, Erasier, zuek ere, zuen lanak egin zen dituzten DVD-an, ez da? Bai, bai, bueno, lanako ez dakite, saiatu ginen algenuna egiten, da zerbait atera zen, así que, bueno, nik uste dute... Ba, bueno, merezi zuela, ez, hori egiteak euskara laguntzeko. Azkenean, euskararen inguruan ba, edozen laguntza gutxi dela eta gure aldetik ba, gure ba, laguntza eman dugula. Ozik bazaude egin txaloka, ozik bazaude igeri egin. Aita, ikusi ez du, eh? Bai, pixu ikusi, bueno, raro egiten du, hor gu, tantzatzen eta ibiltzea, kantatzen, bueno, bueno, algerunen ginen eta mementza da kolaboratzea. Gaur lasaitasuna, dantza eta bestirik ez? Bueno, ez dakit, igual sorpresaren bat izango dugu, espero zetz, ez? Igual frontoian egunen batean ere dantzein beharko. Bueno, guain arte ere tokatu zaizkigu gauz batzuk ikia eta animatu gehozer gauzetak hori bai. Abesteko prest? Bai, bai, ja koreografia eta guzti. Etxean koreografiak egin da. Dena dakigu ja. Entzun duzu edo bedea bai? Ez. Horainik ez, haizue, baina hori etxeko lana zan, da egin gabe? Ez. Zergatik etorri zarete gabe? Ba, kantatzera, ondo pasatzera, eta bueno, disfrutatzera. Euskal Herria irratia, izan zaitezen librea.